Arratsaldeko 4:41 gaur emango zaio hasiera binakako B serie txapelketari. Lehengoan atarikoa eta pronostikoa egin genuen, nondik norakoak ere eman genituen, eta oraingo honetan gaur hasiko den lehen jardunaldi honen atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu. 4 jardunaldi izango dira, gaur hasiko da Arrasaten eta igandean amaituko da Agoitzen, eta gaurko norgehiagokan Murua eta Gabirondo Rekalde eta Bikuñaren aurka arituko dira. Hemen Rekalde eta Bikuña irtengo dira favorito, atzeko kuadroetan berdintasuna espero dut behintzat, batetik Gabirondo kuda honetan esango nuke aurrera pauso bat eman duela, baina Inigo Bikuña maila honetan oiarretako bada, ia beti bere maila ematen du, eta aurrean ikusiko dugu, Ander Murua Rekalde mugitzeko gai baote den, gogoratu behar da Xabier Rekalde gaurkoa izango duela bere lehen partida binaka, ez du espezialitate bakar batean ere txapelketaz kanpoko norgehiagokarik jokatu oraindik Dimako aurrelariak, eta hauxe izango du, bere lehena binaka Bikuñarekin batera txapelketan gainera, eta ikusiko dugu zer moduz moldatzen den, beretzako ere modalitate berria izango baita profesionaletan, baina hala ere bizkartzain ona izango du, eta aurkariak ere, Murua eta Gabirondokea ze maila ematen duten, esan dugu batez ere Ander Muruak ea zenbateraino mugitu dezakeen aurrean Rekalde, bere efekto horiekin, bere doai horiekin edo min egiteko gai bada aukerak izan ditzakete, baina hasiera batean behintzat Rekalde eta Bikuña favorito gaur ere, eta norgehiagoka horren analisia ziur aski bihar izango duzue. Peña eta Salaberri Senar eta Ugarte Mendiaren aurka arituko dira, hemen Peña eta Salaberri irtengo dira favorito, aurrekoan esan genuen, txapela irabazteko favorito nagusiak direla, nire ustez behintzat atzean ikusiko dugu, batez ere nik partida honetan Peñaren sakeekin ikusten dute egon daitekela gakoa. Tolosako aurrelariak kuadro asko aurreratu ditu sakearekin, horrenkin batera frontisaren erdian, baino apur bat azpirago jotzeko beta izaten du, eta hor Senarri airea ekiditen badio Ugarte Mendiari asko kostatzen zaizkio azpiko pilota horiek, eta hor min egin dezake Tolosako aurrelariak. Ikusiko dugu Ruen Salaberri zer moduz dagoen, San Mateoetan maila ona eman zuen, baina gerora berriro ere partida gutxirekin ikusi dugu Errioxako atzelaria, beti hala ere maila ematen du, oso atzelari sendoa da, aurrean pilota hartzen duenean gainera luzatzeko gaitasun handia duena, defentsan ere eusten diona, eta ikusiko dugu, batez ere Senarrek eta Ugarte Mendiak Salaberri bilatu eta Peñaren ezkerra airea ekidin behar duten. Nik uste Senar hala ere Peñari askotan eskuinez jokatzera, Peña askotan eskuinez jokatzera behartuko duela edo behartzen saiatuko dela, behintzat horretarako gaitasuna badu ezkerrez eta zabaltzerako garaian, hori lortzen badute behintzat aurrean abaguneak izan ditzakete eta atzean Salaberri kargatu. Bihar Logroñon Dario eta Loza Salaberria eta Gaskueren aurka, hemen Salaberria eta Gasku irtengo dira favorito, atzean aurrekoan Carmelo Lozak sekulako aurkezpena egin zuen profesional mailan, Jokin Altunarekin batera larun batean Baños de Rio Tobia bere jaioterrian partida handia jokatu zuen, eta ikusiko dugu, ea Logroñon ere berdina egiteko gai ote den, aurrelaria behintzat esperientzia handikoa, B serie mailan oiarretako bat Dario, hala ere aurkariak ez dituzte bat ere xamorak izango. Ikusiko dugu Iker Salaberria zer moduz hasten den txapelketan, lauterdikoa nahiko azteko modukoa izan zen, hasieratik oso deseroso ikusi genuen, eta gerora ere zenbait partidetan sufritu izan du. Salaberriak gogoratuko dugu udan ere lauterdiko San Fermin torneoaren ostean min hartu zuela, eta horren ondorioz gerora Mastersean bai sartu zute, baina oso partida gutxi jokatu ahal izan zituen, etzen guztiz osatu esango nuke lauterdikorako, eta horregatik hor ikusiko dugu binaka zer moduz. Andoni Gaskue, beti atzelari
sendoa da, naiz eta ez den oso altua eta aurrean hartzen duenean sekulako abiadura ematen dio pilotari eta atzelari aurkariari gaizto jarri, eta iruditzen zait hemen Dario saiatu behar dela. Jokoan hasten, sakearekin hasita noski, lozak lagunduko dio, baina partida beserieko txabelketako partidak beti zailagoak izaten dira, Dario ez da altuna, eta ea zer moduz moldatzen den Carmelo Loza bere txapelketako lehen norgehiagoka honetan, esan bezala, Salaberri eta Gaskue favorito irtengo dira. Eta agoitzen igandean Zubizarreta eta Aranguren, Amiano eta Eskirozen aurka, Zubizarreta eta Aranguren ere oso bikote sendoa dela iruditzen zait, atzean Aitor Arangurenek, beti partida gogorra proposatzen ditu, airez eta kantxa asko murrizten du, hori bere onerako da, baita bikotearen onerako ere, iraitzek aurrean deabrukeriak egiteko gaitasuna badu, baina aurrean ezin da ahaztu lauterdiko beserieko azpitxapelduna eta Josu Eskiroz izango dituztela, beraz, Amiano ere noski motivazioz gainezka izango da, hasiera honetan, gainera bizkartzain ezin hobea izango du, ikusiko du ez dira bilotzaile Aranguren eta Eskiroz, ea nor nagusitzen den, baina aurrean iruditzen zait Zubizarretak egin ditzakeen deabrukeriekin eta gorriak irtengo direla favorito. Hauxe beraz uste duguna, gero zazpiterdietan da astekoa arrasateko jaialdia, guk gero Peñak eta Salaberrik Senar eta Ugartemendiaren aurka jokatuko duten, norgehiagoka horren analisia egingo dugu.